Etorkizuneko profesional izango hasi nenean, ustez, eleaniztasuna eta kulturartekotasuna eskutik doazen bi kontzeptu dira. Zan ere, hizkuntza edozein gizartetan integratzeko erreminta dela uste du. Bi eleaniztasun mota etorte jau burure, ediela gehigarrixa eta kengarrixa. Eta Euskal Herrian kasuan, hau da, hemen, ditugu kontan hartu behar dugu bi hizkuntza ditugula gurien. Alde batetik euskera, hizkuntza gutxitua dana, eta bestetik gaztelania, hizkuntza nagusia dana. Orduan, gure ikastetxietan elebitasun gehigarri hori garatu nahi badu, kurrikuluma hizkuntza gutxituan egon behar da. Eskoletan, eleaniztasuna sustatzen badugu, ni ustez, gizarte inklusibo baterako aurrera bideak ere emango ditugu. Beste alde batetik, eleaniztasuna eskoletan sustatzeak ekartzen du aurrek izatea beste hizkuntzak garatzeko aukera. Zeratik, ikasle baten lehenengo hizkuntza gutxitua danien, eta testu inguruan hizkuntza horren erabilera mugatua danien, horrek ikastetxiak ziurtatu bidau, aukera moten dutzala hizkuntza hori garatzeko eta hizkuntza hortan aurrera itxeko. Adibidez, nik eskola nuen eta ointxera eskola dut euskaraz eta ingelesaz aritzeko eremu bakarra. Eta bigarren hizkuntza nagusi hori be, etzan alde batera gelditzuko, hori lantzeko be, ikasgai espezifikoak aukiko dituztelako. Kontua da, hizkuntzek daukielako komunien zenbait ezaugarri transferigarrixa diena hizkuntzatik hizkuntzara. Aipatu biotena da, ikasgai o hizkuntza horrek ez ditu dela ikasgai moduan ikasi. Hau da, ikasi dutela eduki bidezko hizkuntza irakaskuntza metodologia baten bidez. Eleaniztasunaren bitartez hizkuntzak eta edukiak batera uztartu daitezke. Eta orduan horiek biak batzeakoan ustez biak modu esanguratsuan eskuratzeko aukera izan daiteke. Metodologia horre gure hau esan, metodologia modun ezagutzen den horre gure hau esan, kurrikulumeko edukixak lantze dituzula hizkuntza aldi berian barreneratzen eta ikasten zabitzen bitxartean, oda. Irabazixak edo emaitzak die hori aldi berian ikasten dituzula hizkuntza eta edukixak. 6 eta 28 materian hainbat eduki ingeles ez landu genituen. Orduan, adibidez, basi materian beste hezkuntza sistemak aztertzeko parada izan genuen, eta 28 materian adibidez, eleaniztasunaren oinarri teoriko edo pedagogiko batzuk ere eskuratu genituen. Bueno, ezin helburua da ikasle eleanitzak sortzia. Eta esan duten moruan, gure realitatea da, bi hizkuntza ofizialekin bizi garela, diela euskera eta gaztelania. Eta bi hauei gehitze jaki hirugarren bat, ingelesa. Eredu eleanitz batean murgiluta dago, non euskara, gaztelania eta ingelesa lantzen diren, beti ere euskara ardatz izanik, eta nire ustez, EUS-in jasotako formazioaren bidez, hiru hizkuntzetan nire profil profesional garatzeko aukera izan dut. Eskertu dut, eduki bidez, oza, hizkuntza lantzia edukien bitartez, eta ez berari asko, era isolatu baten hizkuntza horrek lantzia.